Sarean zehar 178. Sarean askotan aipatu dugu zein zaila den emakumeentzat batez ere arlo teknologikoetan murgiltzea eta haien lana ikusgarri egitea. Horretarako helburu horretan .eus fundazioak aurrera pausu bat eman nahi du Gladys saria konbokatzen eta aurrera eramaten. Kasu honetan 2021 batean sortutako saria, EHUko informatika fakultateak, Gipuzkoako Foru Aldundiak eta Danobat Group industria taldeak babesten duten saria, eta epea orain irekita daukan saria. Ingurune digitaleko edozein arlotan ari diren eta 2024an gehienez 40 urte dituzten emakumezkoek parte ahalko dute. Izena emateko epea izango da ekainaren 20 arte, eta norberak edo beste pertsona batek izendatu daiteke edozein pertsona, edozein emakume, kasu honetan bere lana baloratzeko sari hauetan, zientzia eta teknologia arloan egiten duten lana baloratzeko eta Gladys sari hauetara hautagai izateko. Horrela hasten dugu sarean zehar hau, deialdi hau egiten aurkezpen sario hauetara aurkezteko, eta beti bezala teknologia eduki askorekin ere. Irratsaio hau Creative Commons aitortu ez komertziala partekatu berdin 4.0 nazioarteko lizentziarekin banatzen da. Horrek esan nahi du gure edukiak nahi beste partekatu ditzazkezula. Informazio gehiago nahi baduzu jo sareanzehar.eus webgunera. Eta sarean zearen eduki hoiekin jarraituz edo hasiz nahi duzuen bezala, beti bezala gure eduki nagusia berrien atala da, eta horretarako daukago hemen Borja Arbosa. Arratsaldeon, Borja. Arratsaldeon, Inigo. Hasi baino lehen komentatu dugu aber ze prestatu dezakegun etorkizunerako, urrengo programetarako. Gauza bat daukat ni hor burmuinean, duela gutxi bukatu dudalako, duela aste batzuk bukatu dudalako, ez du gogoratzen nork egindako Onda Zero, uste dut zen, egindako podcasta Genaro Garziaren bizitzaz, eta gogoratu dezakezue nola hemen sintonia bat eta podcast eta atal bat izan genuen gai horretan zentratuta. Sintonia uste dut hortik badaukadala, baina atala izan zen udako berezi bat, egia esan da. Gotham vs. GoWex. Udako berezi bat, zeuk esan duzun bezala, programa bakar bat egin genuen, baina hortaz aparte sintonia nahiko famatua Village Peopleen Go West abestiarekin, horrela izan zen nahiko momentu polita gure historian. Momentu polita. Era batera deitzearren, momentu Onda polita. Zero podcast, egin du podcast berezi hau GoWex historiarekin. Nola ditzen da podcasta? Nola ditzen da, GoWex, el fraude multimillonario del wifi.
El fraude multimillonario de Wi-Fi, osea, ja ikusten da nondik doazten kontuak, ezta? Bai. Hori komentatzen, bueno, sintonia pizkat gogoratzeko jartzea nahi duzu? Bueno, Ya que ilusia nada kasu. Be, hemen daukat, osea, aprobetxatuko dugu. Cantamos una. Epa, zer dago? We will go away. Hau toma faltzu bat da, ez nuen espero hau topatzea. Ni prestatzen nuen hau apropos... Ez, egia esan da, eske beste karpeta batean sartu naiz. Ez nuen espero ni... Ordan ez zen txantxa bat. Ez, eske... hemen daukat, hemen. Ez, hau jarri nahi nuen. En fin, hori gogoratzen eta bar, toma faltzu hori erabili genuen bosgarren denboraldiaren azken programan. Zenbaki gabekoa izan zena. Toma faltsuak. Ojo, ja horretarikoak ez ditugu egiten. Ematen diogu grabatzeari eta aurrera ordu bete. Egia da, ja ez daukagu... Ez dugu moztu beharrik. Naturaltasunez irtetzen da programa hau pin-pan eduki guztiekin. En fin, horri ez dakit segatik burmuinara etorri zedan hori, jakin dezazuten urrengo programetarako, urrengo denboraldirako ja ideiak badauzkagula. Baina urrengo denboraldi bat egongo da. Oraindik ez dugu ezer konfirma. Momentuz 378. edizioan gaude, eta bakarrik dago seguru 2 edizio gehiago egotea, batez ere 380 eltzerakoan denboraldia bukatzen da, gu oporretan juten gara, eta ez dago konfirmaturik beste denboraldi bat egongo den. Edo bai. Tentsio momentuak hemen zarean zearen. Ui. En fin, bueno, a ver, bai, ideiak badauzkagu, de hecho, ni esan dut bakarrik ideiak badauzkagula. Hori, gero ja egingo dugun edo ez, beste kontu bat. Bai, ideiak doainik dira, denboraldiak esain beste. Correcto. En fin, hau zertararen arira zetorren? Beitu, ni goratzen dut, hasi nuen komentatzen titulolen sekzioa uste dut programa honetan arrakasta gehiengoena izan duen bat dela. Izan leke. Eta gaur izango dugu titulolen. De hecho, azken programan edo aurrekoan ja ez dugu eske ja nazten ditut programak. Esan genuela, ez genuela titulol egingo, gero etorri zen gaizka eta egin zuen 2 titulol. Ole, pati, ala, hostiga pati mikrofonari markatu. En fin, hori, arrakasta badauka. Eta baita ere komentatu dugu, ez dugula inoiz egin inkesta bat gure entzuleik galdetzen zein izan den beren sekzio gehien gustatu zaiena edo bildu berko genituzke zein atal edo zein sintonia erabili ditugun eta inkesta bat jartzea esan ez, zein zuen gustukoa Euskaltelena, Komedia Kluba, Gowexena, ze komentatu dezakegu. Ni goratzen dut ekitaldien atala, noiz bukatu zenuen zeuk egiten ekitaldien atala. Egia da... Ekitaldiak izka bat... Beragan direla, azken 15 urteetan, o sea, quiero decir, amazen bat garren denboraldi da hau, 14 garrena, bai. Azken, 15 urteetan, eske 15 urte ja dara matxa programa hau. Orduan, azken, de hecho, 15 denboraldia hasita, 15 denboraldia bukatuta, izango da 15 urte horrena. Eta hori, azken 14 urtetan, zenbat ekitaldi zeuden 2010an eta zenbat ekitaldi daude orain. Eta Bilbon eginda, Bilbon, Euskadin. Horren arira, por cierto, gogoratu behar dut eta noizbet komentatu beharko genuen, ospatuko dela ekainan Euskal Hack ekitaldia, Euskal Hack Security Congress, en fin, Euskadin egiten den segurtasun ekitaldirik
handiena, elkarte batek egiten duena, osea, ez da enpresa batek egin da, elkarte bat antolatzen du ekitaldi hau, konkretuki izango da 21 eta ekainaren 21 eta 22an, Olarainen, Donostian, eta, bueno, nahi baduzue, hor dago informazioa euskalhub.org webgunean, segurtasunari buruz interesa badukazue, ekitaldi interesgarria da. Baina ez dira hainbeste ekitaldi egiten. Hau, Euskal Encounter, Big Conference, LibreCon 2 urtetan behin, eta ez gehiago. Baina, zeuko esan duzu, hemen, hau da, hemen Bilbon edo Euskal... Nigo goratzen dut, ekitaldien atalean baita ere komentatzen zenuela CES edo pizkat datak kokatzeko, eta urrengo programetan komentatuko zena kokatzeko. World Congress, hori guztia baita ere sartzen zenuen, ez bakarrik hemen egiten ziren gauzak. Batez ere ekitaldien atala zan, hemen egiten ziren ekitaldiak pizkat... Goratzen du baita ere Bime Hack Day, goratzen dut... Bime Hack Day, Hack Day, apurtu zela... Bueno... Zein gehiago egiten zen urtarrilean Stack... Bilbo Stack egiten jarraitzen da, bai. Baita ere, bueno, batzuk egiten ziren. Bai, beta batzuk egiten dira, egia esan da. Baita ere sartzen zenuen Durangoko azoka, ja... Bai, bueno, Joten ginelako. Durangoko azokan, joan edo joan arren, osea, gure mobidak alde batera utzitak, abia egiten da, alde teknologikoa dena, gainera, Gorka Julio, tipo... en fin, deskribapen gabeko tipo de dela, gauza asko egiten dituelako eta oso maju eta oso tipo jatorra delako, berak antolatzen, bueno, berak aurrera eramaten du beste batzuen laguntzarekin kabia gune hori Durango gasokan. Bitu, niri galdetzen badiazu, ekitaldien atala pizka bat dekot añoranza, baina, bueno, bai, dakit nola esan, baina gogoratzen dut. Egia esan da, bai, erabilgarri izango litzateke, berriz egutegi bat izatea, pizkat hori iragartzeko noiz egiten diren ekitalde horiek eta munduan zehar egiten diren ekitaldi esanguratsuenak ere aipatzeko. Baina hori ja, en fin, bukatu zegu momentuz. Ez dakit urrengo denboraldian bueltatuko den edo ez, baina hori momentuz ez daukagu. Por cierto, Borja, aste honetan ze egin duzu? Datuak filtratu dituzu, produktu bat bertan bera utzi duzu, edo zure erabiltzaileak espiatzen hasi zara, edo ze daukazu? Ez naiz nahiko espioia, baina nire, bueno, agian produktu bat bertan bera usteko intentzioarekin nago. Osea, zure... Kontaidazu gehiago. Zure enpresa barruan, baskelau horretan dauzkazula hainbat produktu bat kenduko duzu. Bai. Adibidez, jo que se, asesoria ekonomikoa. Ez. Baina agian Microsoften saltzen duen produktu baten bat kentzeko zorian egongonez. Oye, kuriositatez ja, gure bizitzaz hitz egiten, aurten egin dituzu renta aurkezpen asko? Bai. Bueno, normalean egiten ditudanak. Osea, ez normale egiten ditudan baino gehiago, baina batzuk, bueno, urte guztietan etortzen dira batzuk direla kuriosoak. Gutxienez. Eta baita urte honetan ikusi ditut batzuk inoiz ikusi ez ditudanak. Begira. Gauza kurioso bat, jakin nahi baduzu, urte honetan egonda gauza nahiko kurioso bat, pertsona adin asko daukaten pertsonak eta jubilatuak daudenak, zeren eta sententzia batean eman diote eskubide bat, beren
ordaindu zuten, orain dela, 1975 eta 60ko hamarkadan ordaindu zuten mutualitatean diru bat, eta diru hori ezin zuten momentu horretan, beren errentan kendu, hori da, normalen zuke egiten duzuna, zure kotizazioa, hor, kentzen duzu zure diru sarreretik, ba hori ezin zuten egin, eta sententzia horren bidez ematen diote eskubidea egiteko orain. Hau da, zu kobratu duzun pentzioaren 100% portzentai bat, kendu alduzu orain zure renta aitorbidean. Baina 50 urte baino gehiago pasa dira? Bai. Eta justiziak duela 50 urte gertatutako zerbait epaitu eta... Bai. Ni oso desubikatuta nago, edo uste nuen duela hainbat urte egindako zerbait ezin zela ja... Baina ez da urte hainbat urtetan pasata gero. Da, arrazoia da, bi aldiz kobratzeko aukera ematen duelako. Hau da, amigo, claro, pentsio planekin gertatzen den gauza berbera aplikatzen dute. Hau da, momentu hortan ez duzu ordaindu, momentu honetan ordaintzen duzu. Momentu hortan ordaindu zenuen, orain ja ez duzu ordaindu behar. Claro. Horrelako logika aplikatzen dute. Mutualitate horiek direlako gaur egungo gizarte segurantzako hor momentu horretan ez zegoen beste gauzarik. Claro, es que ez duzu rentako aitorpenean ez duzu horretatik ordaintzen, claro. Bai. Eta bizpairu kasu izan ditut, baina bueno, baita ere esan behar da, Bizkaiko Foru Aldundiak eta Arabakoak, eta Gipuzkoak imaginatzen dut baiez, baina ez dut ikusi, jadanik ja bere sistemetan sartu dutela, pertsona horiek daukaten ezaugarri horiek, eta kalkulatu dute ze portzentai kendu behar duten, eta ze diru bueltatu behar duten, ez da hain zaila lortzea informazio hori eta dirua bueltatzea. Ba, begira, nahiko kurioso gai hori. Zearen gaur laguntza fiskala, oso ondo. En fin, txantxetan geunden, baina kontua zen, bertan bera usten diren produktuak edo keintzen diren produktuak aipatu nahi ditugula. Haien artean, hardware eta softwarea daukagu, hardwarearen arlotik Spotify iragarri du Carzing gailuen euskarrea emateari utziko diola, bueno, euskarria baino Carzing erabiltzeari utziko diola, erabiltzaileak ezingo dutela gailuak erabiliko abenduaren 9 aurrera, pizkat kokatzeko ideia Carzing automobilentzat diseinatutako hardware gailu bat zen, bueno, autoen bozgorailuen bidez musika entzuteko Spotify bidez, eta aplikazioa kontrolatzeko eramaten zuena, pantalla ukigarri batekin, eta bar, esaten dut, ez dela euskarriaren kontua, baizik eta produktuaren erabileraren kontua. Spotifyk esan duelako abenduaren 9 aurrera ez direla funtzionatuko, eta egin alduzun gauzarik interesgarriena da zaborrera bota. Así tal cual. Bai, así tal cual, nola egin gauzak txarto, gero txarrago, eta gero txarrago bezain txarrago. Hau da, lehenengo ideia esaten duela Spotify hardwarearen arloan sartzea. Hori ja, normalean ez du ondo bukatzen, baina bueno. Eskerrik asko Inigo irudiarengatik. Bigarren, ze esartzen dute? Ja adanik existitzen zen gauza bat, zeren gaur egun horrelako gauza bat badakizu zer gogoratzen didan, manos libres, hau da, esku libreak izateko gailu bat zure kotxean jartzen zenuena, eta horrekin, telefonoa Bluetoothen bidez konektatzen zenuen, eta deiak egiten zenuen 2000 eta 2010 hamarkadan. Baina hori, orain dela
sortzi, zazpi, 6 urte ja egiten diren kotxe gehienetan, ez guztietan, ja existitzen da, ez bakarrik Spotify gainera, eske da gauza komplexoago bat, hau da, Android Auto edo CarPlay edo horrelako sistemak egiten direnak, ja, noski jartzen dizute Spotifyren aplikazioa, baina beste hainbat aplikazioak edukiak izateko zure kotxean, eta baita ere mapak, eta baita ere deiak, eta bueno, manos libres ja alde batera uzten dute. Eta aurkezten dute gailu hau, eske nire iritziz ez daukala zentzurik, zer eta zuk pentsatu dezagun zure kotxea 2000 edo 2010 edo bueno, gauza horrek ez daukala, vale. Eta zer erosten duzu? Gauza hau erosiko zenuke aukera izan da, zeren baita ere saltzen dituzte CarPlay, Android Auto edo nahi duzun bestelako aplikazioak erabili dituen sistema bat? Zenbat izango zen prezioaren desberdintasuna, ez dakiz ze prezioetan saltzen. Bueno, ez nekien existitzen zela, berez, hau da, Amerikako estatu batuetan saltzen zen, eta Europara heldu zen? Ez dakit. Uste dut saltzen zela $129 truke. Venga. Ez zen merkea. Venga. Dena den, jende askok hasi zen erosten batez ere presioa jaitsi zen momentutik horrelako bat egiteko bere ordenagailuaren alboan jartzeko pantalla hori Spotify kontrolatzeko esklusibo. Bueno, vale, oso ondo. Kontzeptu bezala, a ber, ni ez dut asko hitz egingo, zeren erosi nuen merkea jarri zutenean, baita ere, Metaren portal sistema, vale? Eta zenbat hilabete egon zen hori funtzionatzen? Jarraitzen du funtzionatzen. Bai? Ba. Egin duten bakarra da ez dauka soporterik eta erabili dituzun aplikazio bakarrak, zeren 3-4 aplikazio bakarrik dauzka, direla Prime, dela bueno, Alejandra funtzionatzen du, noski, eta baita ere egiteko aukera zeukan. Zein? Bideo deiak. Bai, bideo deiak egin aldituzu WhatsAppekin eta Zoomekin eta Facebook Messengerrekin eta nabigatzaile bat badoka ere. Orduan ez badokazu aplikaziorik, baina bueno, nabigatzailearekin zertxo bait egin alduzu. Ez dago hain gaizki, ez da pisapapeles bat bihurtu, gutxienez, baina eske gauza hau esaten ari dira pisapapeles bat bihurtuko da. Eta 6 hilabetetan, eta nik imaginatzen dut ze nolako aurpegi jartzen dudan ni horrelako gauza bat, 120 edo 60 edo 50, ni 50 euro ordaindu nuen portalen truke, eta bueno, pentsatzen dut ez zela hain gaizki atera, bideo deiekin oso ondo funtzionatzen du, esan behar da, eta WhatsAppen bidez, ordan, aukera asko egiten erabiltzen dut, baina hau, claro, eta gainera enpresak esaten dizu, egin alduzun gauzariko berena da, garbigunera batera eramatea. Harri bezala botako nioke Spotifyren Daniel Ek gauzatxo bat kontatuko dizut. Bumba! Bai. Agertzen denean harri bezala bat botatzen dio. Bueno, ez dakit izan bazen Daniel Ek edo beste Daniel espazio Ek edo beste tipo batek esan zuena haber se gertatzen zen Spotifyn bapatean produktibitatea jaitsi zela 1000 eta piku pertsona kaleratu ostean. Ze gertatu da? Ai, txorpritxa, ze gertatu da hemen. Beitu, ez dakit nola funtzionatzen duten gauzak garantiarekin Amerikako estatu batuetan, baina por menos demanda judizial bat jaso dute bestelako konpainiek eta Amerikako estatu batuetan, badakizute hor demanda jartzen dutela como churros. En fin, desagerpenei buruz edo produktuak kentzeari buruz hitz egiten badugu ere, azken asteetan Microsoft Build 2024 ospatu da, izan dela garatzaileentzako ekitaldia WWDC bezalakoa, baina Microsoft bertsioan, eta aurkeztu dituzten beste kontu berri batzuetaz aparte, iragarri
jarri dute ere Cortana eta WordPad laster desagertuko direla. Cortanaren desagerpena bagenekien Copilot atera zenean Microsoft ahots laguntzailea alferrikakoa bihurtu zen. Osea, azkenean Copilot Windows 11ko instalazio guztietan esartzen hasi zen 22 HB eguneraketarekin eta pizkanaka Cortana baztertu izan du. Eta gainera, beste ezaugarri batzuk jartzen ari diote Copilot honi garrantzi gehiago emateko. WordPadena egia esan da ni ez nuen espero. Ahora, WordPad ere desagertuko dute. Pentsa behar dugu 1985 Windowsen aurrez instalatuta dator, oinarrizko testu prozesadore bat da, hau da Word bezala, baina lizentzia behar ez zuen produktu bat doakoa zen. Azkenean Microsoft egin zuen pixkat ezagutzera emateko Word formatua, baina ezaugarri basiko batzuekin. Claro, Microsoftek esaten du hobe dela Word erabiltzea, baina Word erabiltzeko edo webunetik egiten duzu Microsofteko kontu batekin edo lizentzia ordaindu beharko duzu. Bai, hori da. Orduan, WordPadena egia esan da ez dut oso argi ikusten eta ziurrenik lortuko du LibreOffice erabiltzaile gehiago izatea. Bestea Cortanarena, bai, bagenekien. Bai. Datak hartuta Windows 95ekin, estrenatu zen WordPad. Eta nik oraindik esan behar dut erabiltzen nuela adibidez TXT dokumentuekin, uste du funtzionatzen zuela defektuz programa hori, eta, tekstu bat azkar jartzeko, ez zenuen bestelakorik, adibidez nota azkar bat, edo gauza bat apuntatu behar zenuela ez zen euskan paperik edo, eta oso azkar funtzionatzen zuen, oso bagiko, normal. Ez zenuen kargatun, ez da plantillak, eta ez ere, bakarrik, tak, eta... Bai, testu simple bat idazteko, zeneukan pizkat margenak, negrita, kursiba, eta hori, Word era, osea, azkenean Worden erabilera gehiena, hori da, testu bat pizkat txukun jartzea, testu bat idazte eta pizkat txukun jartzea. Orduan, claro, ni ulertzen dut gaur egungo Microsoften interesatzen zaiela gero eta erabiltzaile gehiago Word Office paketea ordaintzea. Baina horrelako programak kentzen lortuko duzu erabiltzaile gehiago izatea, ez dut uste. Egia esan da, ez dut uste. Ez da nik ere. Kontu hauekin batera, ekitaldi berean, Microsoft Recall deitzen den ezaugarri bat iragarri du, ikusiko duzu hau dela festa bat. Copilot Plusen integratutako funtzio berri bat, adimen artifizialeko sistemaren bertsio hobetu horretan. Funtzio horri esker, zer egin espezifikoak bilatu eta egin ahal izango ditugu berehala Copilot Plusen laguntzarekin. Zein da honen kontua? Bilaketa adimentu hau eskaintzeko Copilot Plus gure jardueren pantalla argazkiak hartu behar dituela gure ordenagailuan. Osea, egunero ez, segunduro, hobeto esan da, segundu batzuetan behin, zure sistema operatiboan, Windows 11an, pantalla argazki bat egingo da, eta hortik ordenagailuan gordeko da. Microsoftek ziurtatzen du argazki hauek ez direla odeian gordetzen, erabiltzaile bakar bati lotuta daudela, eta ez direla publizitate helburuetarako erabiliko. Ez que bedorreta oso txarra dirten zait, baina ez que... Nire hurrengo aldera da eskubideak erostu diote Philip K. Dicki. Badakizu, Philip K. Dick idazlea, novela bat idatzi zuela, gazteleraz, podemos recordarlo todo por usted,
Eta novela horren ondorioz, pelikula bat egin zen Arnold Schwarzeneggerrekin. Eta nola ditzen zen? Total Recall. Ze ona. Desafío total, gazteleraz. Norbaitek badaki, mitiko pelikula hori 80ko hamarkadan uste dut estreinatu zela, eta pelikula horretan, ez baduzu ikusi, ez dute egingo spoilerra, baina batez ere aurkezten zen enpresa bat, oso pelikula futurista dela, enpresa bat saltzen zutela memoria implanteak. Hau da, esaten zutela zertarako jun zure oporretan dirua gastatu, Maldivasera jutera, guk zure burmuinean jarri aldugu memoria Maldivasera junzarela. Orduan, zu gogoratu alduzu superoporrak Maldivasen, zure burmuinean implantatzen dugu memoria hori, eta horrela disfrutatu alduzu horrelako... Claro, orduan ja ez duzu esperientziaz, ez dituzu esperientziak erosten memoriak, gogoratzen dituzun esperientziak erosten dituzu. Bai, ez da, esperientzia faltsuak, esperientzia inventatuak dira, baina zure burmuinan implantatzen zuten. Remake bat egin zuten 2012an. Bai, egia da. Begira, Colin Farrellekin. Se movida. Gogoratzen du, bai. A ber, lehenik... Eskubideak erosi dituzte? Ez. Hau da, hau gogoratuko dute guztia zure... Claro, kontua da... Zure lekuan? Zure ordenagailuan... Eta gogoraziko dizute, zer egin nuen orain dela 3 egun ordu bietan nengoenean nire ordenagailuan bilatzen ez daki zer gauza erosi nahi nuela, baina orain justu ez dudala gogoratzen. Ez, edo aldrebes, eske gogoratzen dut Amazonen egon nintzela... ez dakit, ordenagailu pieza bat begiratzen, baina ez du gogoratzen noiz, ez da zein zen. Hau da, superkukiak. Bai, kukiak egiten dute hori. Bueno, kukiak asko simpleagoak dira. Horregatik esaten du superkukiak. Ordenagailuaren historiala bezala, navegadorearen historiala bezala. Bilatu alduzura ze egin zenun, edo adibidez Word, ez dakigu zergatik, ezabatu badizu dokumentu bat, hortik berreskuratu dezakezu. Bueno, hori ez dagoen gaizki, baina... Hori ez dagoen gaizki, baina pribautasuna hemen arrisku handian jartzen da. Batez ere, ordenagailuetan, en fin, gure ordenagailu normaletan gauza nahiko sensibleak egiten direlako, hau da, imagina, zure ordenagailuan gordetzen dela, aparte ikusten dituzuen gauzak en el YouTube naranja, ezagutzen dugula gure audiencia, imagina hori, gordeta izatea, betirako zure ordenagailuan pantalla argazkietan. Baina horretaz aparte, bankuan egiten dituzun kontsultak, edo, administrazio publiko batean kontsultatu dezakezun informazioa, en fin, eta ja, imagina, enpresetan, hori, administrazio publiko batean, ikusten dituztera pertsona baten datu ekonomikoak, ze dokumentu orkestu dituzten, komentatzen zen errentaren kontua. Orain, pertsona baten errentako datuak hiru entitate izango dituzte. Administrazio publiko, zuk eta Microsoft. Bai. Ez dauka... Labur bilduz Microsoften konfidentza gehiago jarri behar baduzu ja zure senarra edo emaztea izan baino. Ez dauka zentzurik, gainera, Microsoft, zelan egiten du bermatzeko eta benetan demostratzeko datu horiek ez direla ordenagailutik ateratzen. Quiero decir, hori esatekotan, konfidentza gutxiago izango nuke Googleek esaten badu, pizkat gehiago Appleek esaten badu, baino ez asko. Eskenean, da zure pantalla beti grabatzea. Bai, beti grabatzea. Ez dauka
ez dauka zentzurik. Osea, adimen artifiziala loditzeko, potoltzeko eta aurrera eramateko adimen artifizialeko ideiak, sinceramente, ni hau ez dut behar. A ber, apostuak egingo ditugu, Iñigo. Zenbat iraungo du ideia hau Europako datu babesarako agentziak edo Europar batasuna berria bihurtu baino lehen? Uste dut denbora pixkat pasako dela. Osea, ez dugu... Edo agian urrengo programan etorriko gara Europar batasunaren berriarekin. Ez que nire burmuinean bapatean kaskoak behera joan dira esan ez, ojo, a ver se pronostiko egiten duzu. Ui. Nostrapacus. Ez que ez dakit. Suposatzen dut duten horrela asko iragarri eta egia da polemika pizkat egon dela Twitterren, baina bueno, Twitterren polemika asko sortzen dira. Ez dut uste bi aste barru hau Europar batasunaren eskuetan egongo denik, baina ez dut uste ez da urtea bukatu baino lehen egotea honi buruzko zerbait berriren bat. Imaginatzen dut horrela izan leikela. Por cierto, adimen artifizialei buruz hitz egiten, normalean ez dugu zurrumurrei buruz hitz egiten eta saiatzen gara, ez kontatzea horrela berri bezala konfirmatuta ez dauden. Eta normalean ez dugu berri hau kontatzen sintoniarik gabe? Ze berri kontatzen? Aja! Bueno, sintonia baino, hau da... Arrapatu zaitu. Erreferentzia bat. Bueno, sintonia, erreferentzia. Bueno, erreferentzia egingo diot... behar den bezala. Bai, itzingo dugulako gure asistente maitatuari buruz, hemen, izen berezia daukana, Amazonek eginda, bai, imagina dezakezue, hori dela, Lady Gaga aurkeztuta. Ja! Gaek ez digulako gehiago usten. En fin, egia da hori zurrumurrak ez ditugula normalean komentatzen, baino egia da ere pasaden programan eskatzen genuela mesedes eta favores adimen artifizialak eta ahotzeko asistente hauek bat egitea, eta dirudienez Amazonen horretan jarri dira. CNBC, hau da CNBC edabideak duela gutxi partetikatu du filtrazio batek baiestatu duela Amazonen urte honen amaieran Alexaren ojo, sesan dut Alejandraren berzio berri bat merkaturatzea aurrikusten ari dutela, adimen artifizialarekin. Bertzio horrek Alejandra Plus izena izango luke eta hileko prezioa izango luke. Hau da, ez da sartuko zure Prime horretan Operación Triunfo eta Amazon Music eta beste mobidak bezala. Hau, ordaindu beharko duzu. Eta ordaindu gainera 4,49. Ez dute presio hori jan. Ja, hori zu inventatu duzu. Inventatu dut, baina imaginatzen dut horrelako izan leikela. Amazon ez du albistea baiestatu, orduan, esan bezala, zurrumurru bat da, eta horretan utzi beharko dugu. Baina, ikusiko dugu. Zuk ordainduko zenuke, Iñigo, esateko Alejandra Plus hori ondo funtzionatzen badu, hori beste gauza bat dela. Ordaintzen baduzu ja, imaginatzen dut ez dela izango kaka bat. Baina beste adibidez ChatGPT Plus izateko ez da 5 euroren truke. Uste dut kostatzen duela suskrizioa 20 ez dakit. Pico euro. Kostatzen duela. Hilabetero. 5 euroren truke oraindik pentsatzen dut. Baina 5 euroren truke hasta luego. Hori alde batetik haberse presio jartzen duten, bestetik ni bidea pizkanaka hasi dut beste bide batera. Home Assistant. Software librearen bidea. Orduan, egia da mantentzen ditu dela. Aprobatzeko gutxienez. Egia da mantentzen ditu dela 3
Hiru eko dot nire etxean, izan nuen eko show bat, baina ez hitzaidan komentzitu, hiru eko dot badauzkat, egia da ere ikusi dudala alternatiba batzuk daudela hortik, software libre eta hardware libre erabiltzen dituztenak, eta egia da ere Home Assistanten sartu dutela ahotsarekin egiteko gauza batzuk, eta adimen artifizialekin egiteko gauza batzuk ere, orduan bide horretatik joatea nahi dut. Noiz eta nola eta zea horrekuntuarekin, ideiarik ez, baina hori da, printzipioz nire helburua. Ikusiko dugu dibortzioa badagoen. Eta pentsatzen duzu dibortzioa noren artean? Nire artean eta... Hau, pizkat, eta ja! Satitzeko erabili dut. Por cierto, adimen artifizialari buruz hitz egiten eta chat GPT lau o edo lau 0 edo ez daki zer nola deitzen den, datu kurioso bat, datu divertido. Bai, zagutu dugu azken... Titulol izateko aukera izan zuen, baina beste bat hobeagoa aurkitu gero. Baina hor geratu da. Datua izan da, Scarlett Johansson aktoreak esan duela berak iragarri duela, uko egin ziola OpenAIren eskaintza bati ChatGPT honen ahotsa izateko, baina, baia, ikusi du asistenteak daukan ahotsa, beraren oso similarra dela. Bueno, ahots bat, zenzu aukera daukazu ahotsa jartzeko, hori uste dut bertsio berriarekin izan duela, zeren ja, hitz egin alduzu, ez bakarrik da idatziz. Ahotsa dauka, eta nola 5 edo 6 aukera zeneuzkan, eta aukeraren bat oso Scarlett Johanssonen nahiko ez zen Scarlett Johansson, baina Scarlett Johansson zirudien. Claro, kontua da funtzionalitate hori abiarazi aurretik OpenAIk 5 hilabetez lan egin zuen bikoizketako aktore profesionalekin, talento agentzeekin, casting zuzendariekin eta industriako aholkulariekin haiek nahi zutelako movida hau Her pelikulan agertzen den bezalakoa izatea. Eta nork jarri zuen ahotsa ingelesezko bertsioan Her pelikulan asistente horri? Scarlett Johansson. Eta horregatik nahi zuten bere ahotsa jartzea. Johanssonek esan zuen patukulo pirulo, eta OpenAIk esan du, bueno, zure ahots bezalakoa ahots asko dauz hortik munduan, beste bat topatu dute eta hor jarri dute. Bueno, jarri zuten, uste dute Johanssonek demanda bat jarri duela. Salaketa egon dela eta momentuz erretiratu izan behar dutela OpenAIkoek ahots mota hori. Orain ja ezin duzu ahots mota hori aukeratu. Momentuz. Ikusiko dugu nola bukatzen duen demanda hori. Demandai buruz hitz egiten, kontatu behar dugu ere ritmo daukagun gaur, pim pam, kontatu behar dugu ere Alemaniako justiziak Deutsche Telekom enpresari datuen trafikoagatik ordaintzera behartuko du Meta. Hau da, pizkat historia kontatuta, joan den maiatzaren 14an Koloniako eskualde auzitegiak epai historiko bat eman zuen Europan. Meta Deutsche Telekomi ordaintzea kondenatzen zuen bere sare sozialek, hau da, Facebook, Instagram edo WhatsApp, operadore alemaniarren azpiegituraren bidez bidaltzen zuten trafikoagatik. Hau da, lehen aldiz, epaiketa batean, onartzen da, tesi hau esanez, operagailu, enpresa handi batek sortzen duen trafikoaren gatik, beraiek ez dute sortzen, egia esan da erabiltzaileak sortzen dute, baina egia da ere demanda induzida eta gauza horiek,
Hurrengoa izango da Netflix ordaintzen, Netflixeko pelikulak bidaltzeagatik. Demanda honen historia jakin nahi duzu inigo nahiko polita delako. Hau da, Meta eta Deutsche Telekom arteko hauzia, bi konpainien arteko trafiko akordio baten ondorioz hasi zen. Baia! Hau da, bi konpainia hauek jadanik akordio bat zuten eta Metak urtean 5,8 milioi ordaintzen zizkion operadori alemaniarrei bere zaren bidez datuen trafikoa bidaltzeagatik konpentsazio gisa. Dena den, alemaniarrek esan zuten 9! Diru gehiago nahi dut. Ez, izan zen teknologia gehiegi ordaintzen ari zela pentsatu zutenak, eta 150 jeitziera bat, beherapen bat eskatu zuen akordio hori berritzeko baldintza gisa. Deutsche Telekomek 116 beherapenekin egin zuen kontra eskaintza, hau da, admititzen zuen beherapen bat egitea 5,8 milioi hoietatik bera urrengo akordioan, baina azkenean bi konpainiak ez ziren ados jarri eta Metak kontratua etetea eta ordainketa hori 0 aurrestea, eta zer egin zuen Deutsche Telekom demanda jarri, eta orain auzitegiak 20 milioi euro ordaintzera zigortu du Meta konpainia. Gainera... 5,8 ordaintzeagatik eta akordio bat sinatzerakoan 1,6 esango ziren 5,2 edo... Bai, eta orain gutxiago pentsatzen zuten ordaindu al zutela edo akordiorik ez sinatu eta ja ez dugu zer ez ordaintzen. Hala, agur! Claro, kontua da, claro, paperean jartzen duzunean balio bat edo eskubide bat edo ez dakit nola deitu konkretuki, baina azkenean paper batean, kontratu batean jarri zuten errealitate bat den gauza. Azkenean, egia da Meta trafiko asko sortzen duela, bere erabiltzaileek sartzen direlako sare sozial horietan, eta Metak onartzen du hori konpentsatu behar dela. Orduan, claro, behin onartuta kontratu batean hori konpentsatu behar dela, epaitegiak bakarrik erabaki bat dauka dela presio bat jartzea. Bai. Presidente bezala hori egitea agian Metak pasu nahiko txarra egin zuen. Aurrera pausu nahiko arrisketsua, niretzat nahiko arriskutsua eman dute. Eta behintzat eginda, gero desegin, oso erraza da pentsatzea Deutsche Telekom horrelako aukera bat demanda judiziala kasu honetan egitea nahiko gauza normal bat izango zela. Claro, hori, orduan, ja ere, pizkat urrengo pausuak aurreratzeko, ja badaukagu, alde batetik Meta eta operagailu batek akordio bat izan zutela presio bat jarriz eta marko bat jarriz esanez trafiko nahiko sortzen dela eta hori konpentsatu behar dela, eta bestetik epaitegi batean jarri diote kopuru bat. Orduan, urrengo urteetan, suposatzen dut urte asko pasako direla, baina urrengo urteetan horrelako bat gertatzen bada, ezin dugu esan, ez dagoela norbait lehen egin duena, eta kasu honetan Meta izan da. Agian hau ez da hemen bukatzen eta Europako auzitegietara eramango dute, ez dakigu. Hori arriskutsu izan leike ere, ni Meta izan da, mira, txiko, zenbat dira 20 milioi Metaren txat. Hori, galdu dugu, eta jazta, ordaindu behar da, eta listo. En fin, eta guztia kontatuta, uste dut dira berri askarren momentua. Berri askarrak, sarean zehar. Berri askarrak azten ditugu, ez dut topatzen zerekin. Bai, kit digitalarekin, hirugarren deialdi bat dagoela, bakatu hirugarren segmenturako deialdia dagoelako, eta gauza berriak ere. Bai, laguntza handitu du red.es kit digitalaren oinarriak aldatuz, eta aldaketa honen bidez hirugarren segmentukoko enpresentzako laguntzaren zenbatekoa handitu egindo da. Segmentu hori, hirugarren segmentua 0 eta 3
langile arteko txeinez osatuta dagoa, da pymeak edo mikroenpresak deitzen ditugunak, eta baita ere pertsona autonomoak. Gaur egun laguntzaren zenbatekoa 2.000 eurokoa da, eta orain 3.000 eurotara jungo da. Eta konponbide honetarako diruz lagunduko daiteken gehieneko zenbateko hau 1.000 eurokoa, eta hori emango dugu ordenagailu eramangarriak edo maigaineko ordenagailu berriak erosteko. Gutxienezko baldintza batzuk ere bete beharko dituzte biltegiratzeari, prozesadoreari, RAM memoriari, sistema eragileari dagokionez besteak beste. En fin, ordenagailu berri bat erosi nahi baduzu, badakizue, Espainiako gobernuak, el perro Sánchez ordenagailua ordaintzen dizue. Microsoft bezala Google ere bere ordenagailuetan adimen artifiziala sartu du, konkretuki Chromebook Plus hoietan Gemini sartuz. Bai, joan den astean Microsoft ja kontatu dugu Copilot Plus erakutsi zigun Windowsen, baita ere Alejandrari buruz hitz egin dugu programa honetan, baita ere hitz egin dugu bestelako ChatGPTren bertzioak, Googleek ez du atzean geratu nahi eta bere Chromebook Plusen Gemini adoptatzen dute Androidetik datorrena, laguntzaile digital berritua eta aldi berean chatbota eta adimen artifizialeko funtzio asko eta ekartzen dituena, izango duzun edozein gailuetan egongo da adimen artifiziala. En fin, oso original Googlekoak beti. Eta titulol izan leiken berri bat, baino ez da titulol aplikazio bati esker erabiltzaileek adimen artifizialarekin klonatu ahal izango dute ahotsa deiei erantzuteko. Truecaller deiak identifikatzeko aplikazio mugikorra Microsoftekin elkartuko da, erabiltzaileek adimen artifizialaren bidez ahotsen bertsio digital bat sortzea ahalbidetuko duen tresna bat garatzeko. Horrela, deiak automatikoki erantzun ahal izango dituzte laguntzailearen bidez Azure AI Speech and Personal Voice teknologiari esker. Eta horrela zuk izan ez duzun dei bat jasotzen baduzu zure telefonoan, izango duzu aukera kontestatu erantzun gaie automatiko bat, baina kasu honetan elkarrizketa bat zure ahotsarekin izan alduena. Hau, sarean zehareko erantzungailu automatikoa da, jakin dezazun erantzungailu interaktiboa dela. Badirudi erantzunak jasoko dituzula, baina ez dakigu zein motatakoak ikusi beharko, entzun beharko duzu. Titulol. Eta pizkat programa hau gehiago komplikatzeko, Borja dauzkazu 3 minutu de reloj titulol komentatzeko. Nola ez, Inigo, edizionen titulola adimen artifizialari buruz doa. Baia. Eta, aste honen memea izan da nola jendea batzutan eskatzen dio adimen artifizialari gauzak, eta erantzunak ez dira oso koherenteak, adibidez, kasu honetan Googleen adimen artifizialaren hainbat erantzun atera dituzte, eta jakiteko erantzun batek gomendatzen du egunean gutxienez harri txiki bat jatea, mineralak eta vitaminak dauzkalako, edo pizza bat konsistente bagoa izateko pegamento erabiltzea. A ver, pizkat kontatu behar dugu movida. Google bere ideia maravillosoen artean pentsatu du erantzunak, edukia haiek zuzenean emateko, pentsatu du zergatik ez dugu erantzunak zuzenean ematen adimen artifizialarekin. Orduan, ingelesezko bertsioan, estatu batuetan, agertzen da erantzun, emaitzak baino lehen, erantzun bat. Orduan, galdera bat egiten badiozu, erantzuna ematen dizu, zuzenean. Claro, erantzun hori adimen artifizialarekin eginda internetetik bilatutako gauzekin filtro gabe eta pentsatu interneten dauzela bi leku oso arriskutsu direla Reddit eta 4chan, erabiltzaile gehien dauzkaten bi foroak mundu osoan,
Osea, imagina hortik ze atera daiteken. Azkenengo gomendio bat, Inigo medikuak gomendatzen dute 2-3 zigarro erretzea egunero aurdun bazaude. Baina eske, oietarikoak pizzarena komentatu duzu, baina ez dakit zenbat eredu ikusi ditudan aste honetan Twitterren izan da, baina ez da, imagina zina, osea, eske nola hau, lehenengo, nola eginda, eta bigarren, nola pasatu du, inorren, ez dakit, zuzendari baten filtro bat ikusi, osea... Agian zuzendaria beste adimen artifizial bat, claro, zuzendari horri aurkeztu dioten emaitzak izango ziren supermanipuladas, eske bestela ez dut ulertzen nola hau eskuratu dezaken inorren onarpen bat esateko aurrera. Hau azkenean kendu dute edo segin dute, uste dut kendu dutela... ez dakit. Beitu ez dakigu nola izango den adimen artifizialaren etorkizunua, baina dakiguna meme asko izango ditugula. Bai. Entzun berri duzunari buruz hitz egin nahi? Zure iritzia jakin nahi dugu, idatzi ezaguzu Twitterren gure erabiltzailea, sarean zehar da. Gure Twitcheko emanaldietan ere parte hartu eta zure iritzia eman dezakezu programa egiten dugun bitartean. twitch.tv/sarean zehar. Gainera, zure ekitaldiaren edo ideiaren berri eman nahi baduzu, posta elektronikora idatz diezagukezu info@sareanzehar.eus. Sarean zehar, zure mezuen zain. En fin, azken hilabetetan ikusten nahi ditugun adimen artifizialeko gauza batzuk dira. Ñordua? Increíble. Egia da, ChatGPT 4.0 nahiko ondo dagoela. Baino beste guztiak? AI Pin, Rabbit, hau, Googleko movida hau, en fin. Uste dut tabako kutsatilan egiten duten bezalako mezuak jarri beharko dugula adimenen bat, adimen artifizial bat erabiltzerakoan, hau da, edo alkolarekin bezala, erabili moderazioarekin, edo kontu zibili, kontu zibili, adimen artifizialak erabiltzerakoan. Pizka bat, eta ondo erabilita, ondo dagoen tresna bat da, baina abusoak saiestu beharko ditugu. Bai. Hori egia da. Borja Arbosa beti gomendio interesgarriekin programa hau bukatzeko. Eskerrik asko, Borja. Eskerrik asko Inigo eta entzule guztioi, urrengo programa arte. Urrengo programa, azken aurrekoa izango dena, denboraldi honetakoa, orduan, hori, 2 programa geratzen zaizkigu denboraldi hau bukatzeko. Beti bezala berrikuspen teknikoan Mikel Carmona izan dugu, eskerrak ere irratietan dauden teknikari eta ekoizpen taldei programa honen emisioa posible egiteagatik. Urrengo saioa 2 aste barru, eta bitartean Twitterren topatzen baduzue programa hau, sorte hon. Egia esan da, sare sozialetan ez gaudelako, pizkat dekatuta gaudelako sare sozialetaz, baina bueno, bueltatuko gara 2 aste barru, betiko programarekin. Eskerrik asko eta hurrengora arte, agur!